Bueno, faltan izan dugu edo bota izan dugu Durangon epe ertain luzerako plangintza bat, ez? Larre epe motzera egin dien hemen politika, kudeaketa politikak, eta uste dugu ikusita, ez, hemetik aurrera dekogun erronka, hau da, etorkizuneko Durango diseinatzen hasi behar garela, ez, ikusita trenen lurperaketa, bueno, ba, errealitate bat bihurtuko dela hurrengo legegintzaldian, eta beharrezko dien, bueno, arau subsidiarioen plan orokorraren berrazterketa ere egin behar dela, hasi bi gara politika estrategiko batzuk bueno, aztertzen eta planteatzen, ez? Eta politiko estrategikoak duda barik guretzako momentu honetan, eta ikusita zein nolako egoera dagoen Durangon, eta ikusita Durango hori barruruntz egin behar dira, ze bueno, ba, egon dan hazkuntza ereduri kanpuruntz Durangon ezinezkoa da, inun guretzako momentu honetan jasangarritasun ikuspuntu batetik, baina Durangon gutxiago ikusita, bueno, gure mugak, nun dauzen, lurzoruen mugak barruruntz, ez, kohesionatzen Durango hasi bi gara, eta estrategikoa dio hor etxebizitza politika, baina epe ertain luzera, eta ez gaur arte egin dan bezalaxe, ez, momentu konkretu batzuetan, pum, epe motzera erabaki batzuk hartuz, jakinik zenbat pertsona dauzen etxe zain, zenbat, ze adinekoe dien, ze diru sarrerekin, eta jakiteko holan zenbat egin ahal dugu zen alokairuan, zenbat egin ahal duzen jabetzan. Beste alde batetik ere funtsezkoa da merkataritza guretzako, etorkizuneko zerbitzu hiri horretan, ez? Durango bihurtu behar dan zerbitzu hiri horretan, merkataritza ezinbestekoa da, eta beharrezkoa die beste zerbitzu batzuk ekartzea, osasun arloan, hezkuntza arloen, erakarri behar dugu, herri erakargarri bat egin behar dugu horientzako, eta horretarako plangintza zehatzak egin behar die, mugikortasuna ere estrategikoa da herri honetan, oinezkoentzako egin behar den herri eroso horretan, eta bizikletaren garraio edo bizikleta garraio bide bezala bultzatuz, hor be ekimen edo ekintza eta erabaki konkretu batzuk hartu behar dira, eta hori be plangintza bat egin behar da, eta hori horretan, estrategia horretan edo plangintza horretan ezinbestekoa izango da ere herritarren parte hartzea, ezta? Hor dinamika parte hartzaile jarri behar die behintzat hiri plangintzan eta aurrekontuak erabakitzerako orduan. Momentu honetan erabaki oso garrantzitsuak hartzen ari gara oso foru murritzetan, eta uste dugu hori zabaldu behar dela. Azken finean politika lehentasunen asunto bat da, eta behintzat lehentasunak ezartzerako orduan herritarren babesa edo oniritzia baldin badekogu, edo gutxienez iritzia, bueno, ba, badakigu asmatzen ari garela, edo behintzat herritarren babesa dekogula.